Hasitako eraikinek metrailatutako erraiek bortxatutako emakumeek erbesteratutako umeek aspiraturiko hizkuntzak jazarritako nortasunak errausturiko duintasunak inauziriko etorkizunak keak oroitzen digu suak pizturik dirauela keak oroitzen digu Gernika bizirik dela Berreraikitako bizitzek berriz landatutako Egunon eta eskerrik asko danoi etortzeagatik, ekitaldi honetara. 40 urte joan dira gure kuadroa ozeanoaren beste aldetik ekarri zutenetik. Gure kuadroa diot, gure herriaren mina erraietatik islatzen duelako. Eta Picassok gure mina bere egin zuen bezalaxe, Gernikarrok ere sarraskiaren eta bide gabekeriaren isla den kuadroa gure egiten dugulako. Picassoren nahia zen, gerra zibila eta diktadura atzean utzitakoan, kuadroa Espainiara leku aldatzea, ordurako babestuta egongo zelakoan. Eta babestuta badago, baina bahituta ere bai. Kuadroak atzean duen historiak, munduan barrena gizadiaren maltzurkeria bidegabea salatzeko erabili izan denak, guztion kontzientzian burrunba izugarria egin beharko luke berez. Baina hala ere, hantxe dago, Reina Sofia museoko gela handi eta hotz batean, izilik, urrutitik datozkion bizitariei mezua ondo helarazi ezinik. Bertatik igarotako begien artetik, zenbatek ikusi eta ulertuko ote zuten kuadroak atzean duena. Zenbatek ulertuko ote zuten Picasso kuadroa margotzerako orduan salatu nahi zuena. Eta nor edo zein izango ote da hobea hori kontatzeko, Gernikako herria bera baino. Memoriaren lekua bera baino toki hoberik ez dago. Kuadroa hartzeko eta gerturatzen direnek kuadroaren esanaia lehen eskutik entzun eta ulertzeko. Gerturatzen direnek eta bertoko belaunaldi berriek ere bai. Memoriaren aria inoiz gal ez dadin. Kuadroarentzat, bestalde, falta zaion ahotsa da Gernikako herria. Helburua ez da soilik margo bat museo batera ekartzea. Helburua asko sakonagoa eta handiagoa da. Batetik, Gernikara ekarriz. Euskal identitatea irautzea, euskal kultura erraberritzea eta edatzea. Memoria kolektiboa oinarri aurrerakoiekin eraikitzea. Bestetik, maila berean herrien eta giza eskubideen defentsa. Antifasismoaren eta zapalkuntzare kontrako borroka, Gernika lumotik Euskal Herrira eta Euskal Herritik mundura. Askapenezko gogo berri eta ekintzailea ematea eta zabaltzea. Memoriaren leku den herri honetatik, Gernikara garrazia ozen entzungo da kuadroa Gernikara ekarri arte. Gure memoriaren katea tinko lotuko duen azken katebegia dagokion tokira ekarri arte. El arte es una representación reveladora de la realidad. Esaldia atzo bertan hil berria den Alfonso Sastrerena da. Gure azken mezua izatea nahi izan dugu, berak egindako ekarpen intelektual, humanista eta literarioari zor diogun omenaldi gisa.
Da oin, agerraldi honen ostian, dano gonbidatzen zaitzuegu arkupera etortzera, Gernika batzordiek eta Gernikeko kulturetziek elkarlanien antolatuniko esposizioa ikustera. Gure herri zen egon biharko San Kuadroak urtietan zierren jaben bidaia hobeto ezagutzeko. Eskerrik asko danori. Juna horreti baina, nahi neukena da gogoratu kuadro honen bizipen asko ukitxunez kuadroak. Pasarte bat. Picasso zen Jose Bergamin poeta espainiar baten lagun oso mina. Harreman oso estua zeukaten eta sarri batzen ziren. Da behin batu ziren, da Picasso hasi zen kuadroaz jolasten, kolorea jartzen, eta Bergaminek esatzen kolorerik ez jarri, zuri beltzez egin duzu, da holan jarraitu beharko da kuadroa. Hala ere, Picasso mandatu bat delagatzen Bergamini, eta esatzen, ikustezun bakotxin kuadroa nunun eskegite, jarri mesedez, malko gorri bat, zeu nahi duzun figura baten begietan, bai? Orduan, hemen dago mutil gaztea bat, eta ia, ze figura aukeratzen daben, malko gorritxu bat jartzeko. Keak oroitzen digu, suak bizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, suak bizturik dirauela. Keak oroitzen digu,